Ba, aldakizu nola daun gaur ilargia. Bueno, ba, hori datorren urtean 2021 jakiteko eta zure lanak ilargiara egokitzeko, aurten ere agenda atera dugu, 2021-eko agenda. Aurten 2021-eko lanen agenda, ilargia eta landareak izena du. Bertan, baratza, basoa, loreak eta frutarbolekin zer lan egin eta hilabetez hilabete ilargiaren zikloa nola egokitu erakusten digu. Era berian agenda bada, nun lan hoiek jaso eta apuntatu edo baita ere zure hitzorduak eta agenda soil baten lana egiteko ere egokila dana. Bakizu, ilargia eta landareak 2021-eko agenda berria.